Azkenean Jonek, bigarren erreleboan, 24 segunduko abantaila zuen Javirekiko. Bigarren errelebo tokian, hirukoaren denbora 33 minutu 26 segundokoa izan zen, eta bakarrarena berriz 33 minutu eta 50 segundu. Jonek abantailarekin eman zion erreleboa Iñakiri tximistako aldapan, eta honek azkeneko txanpari gogotsu ekin zion, korrika txikian eta herritarren oihu artean. Javik ere ez zuen Iñaki bistatik urrutira ikustea nahi, baina... Aurreneko esan dizu eta biharreko esan dizu, Bai, esan. Txindokiko azkeneko bueltara iristerako, Iñakik 2 minutuko abantaila ateratzen zion Javi Lasari. Iñaki garaipena eskuan ikusten zuen bitartean, Javiri oso gogorra egin zitzaion azkeneko zatia. ¿Cuánto nos queda? Faltan 10 minutos. 10 minutos de carrera nos queda. 10 minutos de carrera, 10 o 11. Hay una distancia de unos 150 metros. Oye, pero un momento, ayer el Athletic de Bilbao en la final iba ganando 2-1 y en el minuto 95 le empataron y luego perdió el partido. Pero los bilbaínos son diferentes. Bilbaínos no comparan. Para perder esto tiene que ser un accidente. Azkeneko txanpa egiteko Iñakiri herritarren animoak asko lagundu zioten. Eta Javik berriz, naiz eta Iñaki harrapatu ez, denbora oso ona egin zuen puntara iristean, eta honek ere bertan zeuden guztien txalo zaparrada jaso zuen, naiz eta postua ez irabazi. Amaieran, hirukoak bakarrari ateratako diferentzia 2 minutu eta 53 segundotakoa izan zen. Hirukoak 51 minutu eta 18 segundoko denbora egin zuen. Eta Javi Lasak berriz 54 minutu eta segundu bateko denbora.
Uste gorra jonda, ziratik alde pixkateatzea espero nu, baina saitu indik atzetik da nahiko kosta zait. Honeaino behar baina azkarra iritsi eta goran patu dugu, hemengo esfortze. Zu lehenengo txanda horretan, ez duzu alderik ateratzea lortu, 5 segundu gutxi gora bera, hor gehiago atera behar zenuen, ala? Bai, espero nun minutu bat edo gehiago ateratzea, baina beha oso fuerte zeon eta zaila izan da. Zur lortu duzu, minutu bateko alde ateratzea gutxi gora bera, hor erabaki alda apustua. Nik uste eta aurreneko errelebon asko erabaki alda, porque batea aliatu die, baina Javiere igual beteta aliatua. Da handiken aurrea, ohandiken saioa zeukenin beharra, eta gu biok berri gata behar gendun, aurrena bat ego bestea, eta nik uste eta aurreneko erabaki alda, gehiago. El contrario meritu ongi ezke. Indun denboakatik, botaun erronkagatik eta sortun festagatik. Azken baten aurreneko zue piztuna beha izan da, ezta? Eta ez genik iuna zan, egun onta iatu eta olako jendetza eta olako burrunda izango zanik eta olako medio piletoriko zinik, ezta? Orduan nik uste honek, hazi bat... Zerra garrantzitsua ba, irabazetako dirua, ala herriko ohorea? Ohorea, dudio gabe, ohorea. Dirue bazan, baino hau juntaneko udaberri eta azkeneko egunotan da hemen ondan burrundan gati bai. Bakarrik, hau irazi gara zeon ohoren gatik egin. Bueno, ez duzu irabaztea lortu, erronka handiegi alda, hiruren aurka lehiatzea. Bai, nik uste baino ondixoak ertau da bai. Ez da ezer zehatzeik gehiago izan die, eta ean lana oso ondo indu eta ez da ezer ningo zehatxarrik itek. Zehatio, nik aldeten guztien dut, baina eak gehiago izan die eta zorion din bertzaile. 3 minutuko tartea atera dizute, nun egon da gakoa? Gakoa egon da bigarren erreleboan, Jonekin duen erreleboa, oso errelebo ona indu. Kriston txampa jodo, eta gero bere ritmo hartu du eta oso ondo eutxi dio. Kriston tartea eta ditor, eta gero bukaeran jandiot pixkat, beak bere erreleboa bukau baino 4 minutu horretik, hortxe junaiz mozten, baina hirugarren nahi eman dionen txanda ura berriz bizi irten da eta berriz tarte egin do, eta nahi duen bezala dominau due, lasterketa bai. Lehenengo zatian agian, besteri alde atera behartzen nion, eutxi bakarrik egin diozu, hor ere eutxe egin alduzu. Bueno, ez zan nire asmoa tarteitea lehenengoie nik uste eutxitare lan osona zalan etzako, eutxitare, eta eutxi diote, beak oso gaizki pasatu du, justu